Bueno, egun denoi. Hemen dakat nire ondoan asko ezagutzen duzue, Pello Jauregui, lankidetza nahi geha lanean, eta, bueno, Pello, hau behiziek eta belarri prestek egin dute bere lana, hau bukatu da, eta oain zure lana, oain zuk hartu behar dezu jasotako guztia, labadoran sartu eta ea zer ematen duen aztertu, ezta? Bai, aztertu egingo dugu hemen egindako ikaragarrizko ekintza mundial hau. Baina azterketa baino lehenago eskertu behar da egin den lan eskarga. Hainbeste jende mugitu zarete, hainbesteko konpromiso hartu dituzue, izugarrizko, ez dakite, txalogarria den ekintza zoragarria. Eta orain guri tokatzen zaigu aztertzea, eta badauzkagu eskuartean iaia 500 lagunen datuak, eta baita ere iaia 500 lagunen testigantzak erronka aste honetan egindako gauzei buruz. Beraz, hor dago izugarrizko altzorra eta saiatuko gara hori ondo aztertzen eta gero horren berri zabalduko dugu. Bai, kontua da, oantxe jetxidan txandak, ez dakit lotara etxea jungo zian, baina atzo atxaldeko 7:00 sasoeta ikastetxian zeuden, atzo atxaldeko 7:00 bukatu zen erronka, beraz badakigu, oraindikan gauzak aztertu gabe daudela, baina Pellori aurrerapen bat eskatuko nioke, zerbait azpimarratzekoa, zenbakiren bat, zerbait, Pello? Datu batzuk baditugu, ez denak, horiek beranduago agertuko dira, baina gaurko egunerako gaur jaieguna da eta zer gertatu da gure erronkarekin. Bete egin da, ez da bete. Bueno, lehendabizi, esan behar da parte hartzea ikaragarria izan dela. Iaia 2000 belarri prez aritu zarete erronkan zehar. Eta horietatik iaia 1000 lagun izena eman dute hau bizi aritzeko. Beraz, parte hartze ikaragarria. Gero, beste datu bat, 900, iaia 1000 hau bizi horietatik iaia 500 parte hartu dute dinamika guztian. Alegia, txanda aurretik etorri datuak betetzera, txanda bukatu ondoren etorri datuak betetzera, beraz, iaia 500 lagunek egin dute alegin hori guztia. Eta 500 lagun horien datuak aztertu ditugu, atzo azkeneko ordutan ibili gara ikusten, eta esan dezakegu, erronkari eutzi aurretik harremanen 47% zirela euskeraz. Berriz esango dut, harreman guztien 47% zen erabat euskeraz. Eta erronkari heldu ondoren, harreman guztien 72% izan dira erabat euskeraz. Labur bilduta, hasi aurretik, 10-etik 5. Erronka ondoren, 10-etik 7 harremanetan erabat euskeraz. Beraz, kriston saltoa oso epe laburrean.